gaur leioan bildu gara, mai inguru bat egin dugu Arnaldo Otegi eta Aida Sanduirekin, hemen Jekazeta Fakultatean. Pues tenemos muy claro que el día 1 de octubre en Cataluña va a haber un referéndum donde se va a decidir el futuro político del pueblo catalán. Creemos además que el 1 de octubre también se juega en parte el futuro político de Euskal Herria en las urnas en Cataluña. Nosotros no tenemos ninguna duda que en el Estado español no hay guardia civil para frenar a la gente. Ya pueden buscar las urnas, las papeletas y lo que les dé la gana, que nosotros tenemos la voluntad de un pueblo imparable que tiene muy claro que el día 1 vamos a ganar y que si gana el sí hay república el día 3, hay proceso constituyente. Bueno, lehenik eta behin, gure ustez, badago reflexio bat herri honi helarazi behar zaiona, ez? Eta da, bizitzen ari garen momentua momentu historiko bada. Eta momentu historikoa da, besteak beste, 1978an eraikitako regimena porrotean dagolako, hausten ari delako eta Kataluniako herria jozkera, egin ziren jozkera antidemokratiko guzti horiek zalantzan jartzen ari delako, ez? Eta begarrenik esango nuke, euskaldunak asko jokatzen dugula Katalunian. Bere garaian esan genuen Grezian, ez zirela bakarrik Greziar herriaren eskubide soziala jokoan, baizik eta Europa osoko langilearen eskubidea jokoan zeudela, eta momentu honetan esaten duguna da, Katalunian gure askatasun nazionalak ere hor daudela, mai gainean daudela eta jokoan daudela. Eta hirugarrenik, gu badakagu gauza bat esateko, badago esparru bat, elkartasunezko esparrua Kataluniarekiko, eta hori jorratu egin behar da, kaletan egiten ari garen bezala, baina badago bigarren esparrua eta bigarren esparrua esparru politikoa da. Eta esparru politikoan guk uste dugu, independentzia nahi duguno, burujabetza nahi duguno, martxan jarri behar gela definitiboki, ez dugulako uste Espainiar Estatua demokratizatuko denik, independentziaren bidean. Pixka bat eman genion osotasun bat edo eta kontestu bat gure kanpainari, ez? Irailaren hasieran hasi genuen baimenik ez kanpaina eta hor bertan pues aldarrikapen asko eraman ditugu aurrera eta lema zentrala hori da, ez? Ez dugula baimenik eskatuko eta ez dugula baimenik eskatu behar. Aske izateko eta Euskal Herriak ere independentzia behar duela eta hori dela gure ekarpena. Beraz, ostegunean, hiriburu guztietan mobilizazioak eginen ditugu, ikasle paroak eta bar, beraz animatzen zaituztegu guztiak parte hartzera.